Atxilotu naute, espetxeratu, torturatu, orain epaitu, eta zein dut nik. 2009an atxilotu zuten Idoia Iragorri sestaotarra. Hamarnaka gazteren kontra egindako operazio polizialean segiko kide izatea leporatuta. Orain beste 3 kiderekin batera, gazte horiek epaitzen ari den audientzia nazionalari uko egin eta ezkutatzea erabaki du, desobedientziaren bidea hartuz. Espetxean egonda, Oarsoaldeko lagunak igo ziren teilatuetara, edo kateatu ziren epaiketa egunean, eta pixka bat hori geratu zitzaigun, buruan, edo behintzat niri geratu zitzaidan buruan. Eta gero eman diren baita ere urrengo desobedientzia kasuak, Donostiko Harresia, edo Sapota Luisena, edo pixka bat horri baita ere jarraipen bat ematearen alde, egin genuen ekimen hau. Nire kasuan adibidez, imaginatzen nuen epaile baten aurrean eta egiten nuen, nik honi zer esan behar diot. Ez diot inongo azalpenik eman behar, ez diot inongo azalpenik eman nahi. Egoera arraro honetan, zein da gure irtenbidea edo zein izan daiteke gure ekarpena, borroka molde bat edo borroka tresna bat indartzea. Nik uste dute pixkanaka joan behar garela ditugun mugak edo jartzen gaituzten kateak apurtzen, eta desobedientzia tresna oso baliagarria da horretarako, arlo guztietan. Hezkuntzan aplikagarria da, ekonomian aplikagarria da, ez dakit, instituzioetan baita ere aplikagarria da, eta ez daukazu zertan medioak edo medioen atentzioa biatu behar. Garrantzitsuena da, azkenean estatuarekiko konfrontazio bat bilatzen duzula, eta konfrontatzeko, zoritzarrez, momentu honetan ikusten genuen ezkutuan jarri behar ginela. Alde batetik baita ere, ezkutuan zaudenean, elkartasun sare bat egiten duzulako, baita ere berpizten duzulako, konpromesu hori. Elkartasuna da, ez dakit, sentimendu bat edo eta ja konpromesu hartzen duzunean ja arriesgatzen duzu. Eta, ez dakit, arriskuan jartzen dituzunean gauzak igual etekinak baliogarriagoak dira. Tresnak behar ditugu guztiak, ez bakarrik desobedientzia. Obedientzia kenduta, beste gainontzekoak dena. Niri gustatuko litzaidake amaitzea egiten, gauzak egiten. Gaur 4 baldin bagara eta bihar 40, azkenean estatuari desoreka sortuko diogu. Gaur hemen nago, igual ateratzen naizenean badakit hemen nagoela eta atxilotzen naute. Horrela baldin bada behintzat, elkarrizketa bat egin dut eta aterako da eta jendea irakurriko du eta egiten.